Kaixo nire supertxiki eta superfamiliak, zer moduz gaude nahi duzuen bizitza sortzen super sekretu hauek praktikatzen espero dut baietz. Zure desiak lortzeko pentsamenduak eta sentimenduak bat egin behar du. Iman bat bezala izan behar gea. Indar magnetiko bat dira, pentsamendua eta sentimendua vibrazio bat dira. Ez ahaztu dana energia dala bizitzan, bai materia, gu ere bai, beraz, erakartzeko berdina izan bertzea. Oraintxe azalduko dizut. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ezaztu trilogia ederronetan dituzula erraminta guztiak zure eskura oraintxe bertan. Eta nire web horrien kriston entrenamendua zure bizitza txikitatik sortzen hasteko. Zein da zure lana? Zuk lortu nahi duzun desio horrek duen energia eta zure energiak berdina izan behar du. Harmonia bat egon behar du, zu nola sentitzen zean eta zure desioa zein den artean. Zerbait desio dugunean, hori zergatik da? Falta dugulako eta noski, falta dugun horretan, horrela balin badugu vibrazioa beste hainbeste erakarriko duzu. Demagun irrati bat bezala dela energia hori. Zu nahi duzun Euskadi Gaztea entzun, edo beste edozein kanal, sintonizatu behar duzu, desiarekin berdin egin behar duzu, bere horretan sentitu behar duzu. Ez dakigu agian nola dan nahi dugun horrekin bizitzeak, ez baitugu momentu hontan, baina irudikatu, imaginatu dezakegu gure buruan. Orduan, zein da trukoa, begiak itxi eta pentsatu eta sentitu nahi duzun hori zure bizitzan egongo balitz bezala. Edo izan nahi duzun pertsona hori jada bazeala eta sentitu ezazu. Ezin badezu irudikatu, egongo da pertsonen bat zuk nahi duzuna lortu duena. Egin behar duzu ikusi nola bizitzen diren pertsona horiek, nola sentitzen duten, nola hitz egiten duten, zeintzu dira bere ohiturak. Demagun, badezula bizilagun bat atleta dena, eta zuk hori izan nahi duzu, fijatu zaite beragan. Edo baduzula lengusuren bat margolaria dena, eta hori lortu nahi duzula. Berari galdetu nahi duzun guztia, nola lortu du hori. Imaginatu abeslaria izan nahi duzula. Joan zaite talde gustokoen kontzertuak ikustera, bizi energia hori, nola sentitzen diren, abesten dutenean, eskenategira igotzen direnean. Aurretik sentitu, nola sentituko zinateke jada ura pertsona hori izango bazina bezala. Oinarritu zaite eta heldu zaite pentsamendu eta sentimendu haiei. Zu energia hori zea eta zure pentsamenduekin edatzen duzu energia hori bizitzan. Gogoratu zure bizitza pentsamenduz pentsamendu sortzen dela. Beraz, irudikatu zazu zaren abeslari hori. Arrakastatxu eskenategian abesten eta denak txalotzen. Zure arreta nora doan energia horrera dijoa eta hazi egiten da. Bai negatiboki edo positiboki. Kontu zibili beraz nun jartzen duzun arreta. Hori hazi egingo baita, ze jarriko duzu arreta. Kezketan, arazoetan, desioetan, ekintza horietan, pentsamendu eta sentimendu horietan. Aukeratu zazu jarri dazu hemen behan non jarriko duzun arreta. Aurrera supertxikiak eta superfamiliak. Nahi dute eta ikon volumenan gorputzek eskatzen dehust, martxa